bai, 5 urte evoluzio bat nik eta, bueno, nik baino igual antzeslanak bai, Martin Zalakain ikuskizunak evoluzionau dau, bai, heltzen joan da. Bidai, viaje politxe izan da, espeziala, danondako, netat behintzat oso espeziala izan da zentzu horretan. Baina gero konturatu nintzen, bai azkenengo emanaldiak iritsiala, tokatzen dela, gauzak bukaerara iritsi behar dira eta gainera garrantzitsua dela ondo bukatzea, ezta? Ez gauzak hiltzen ustia baino. Gure inguruan bai erantzunak, zen moduz? Bai. Oso ondo, ez neban espero hau. Nik esperoko nema 2 urte asko jota 3, baina azkenian poste egon gara hor. Eta luzatzia jendia harrera politxok belako, gustau jakolako. Jendiak ez ebalako galdu nahi bez, orduan hain beste herritxan itxia be bai. Eta gustau, jendiari gustau jako, herriari gustau jako. Hori da. Guri gustatzen jako, barniko gauzatxuak aparte gustatzen jako, baina zan como, dakago feedback. Jendia bai feedback utxin dago. Tipo escenario gainean sortzen dan ambientiakin, niri bai komentatu zer begiradak, dantza bakoitzeko tensinua. Hori da, bai. Igual engantzatzen dago. Ambiente espezial horrek. Ez dakit. Egon dala, bueno, antzeste zati bat igual oini arte landu ez duguna, gu dantzarixak gara, ez gara antzesliak. Zentzu horretan dantza beti bada erronka, baina igual gu manejatzen garan mundua da, edo hizkuntza. Baina mugimendutik ahotsera, hitzera pasatu behar garanean, hor gure gabeziak nabarmen geratzen ziren, ezta? Antzerkiakin batu dugunez, erakutsi dozko bai pixka antzest. Behintzat, eszenario gainean zelan egon behar jakitzen? Bai. Zan igual aktitude batzuk ez genitxulain barneratuta, eta barneratu dugu zen. Orain duzu bene maitea, partitzeko xumeki, baina bueno, zu eszenatoki gainean bapatian esaldi bat esatia, mundu bat bihurtzen zen, ezta? Eta bai, eta bueno, hori lehenengo aldixa behin botatu zunean, gero listo, konturatzen zara, urtetzen dela. Aktitudia bai, como más pizka txulitu dago, jo que zara maitzen txendo zunean, disfrutatzen duzu, baina pum, eta jazta. Hau, nalak behin da berrizitzia, zoiaz, pizkaten poderatzen edo tranquila igual guten eszenario baten gainera. Gu, mundu amaterrean bizi gara, baina, eszenaratzen dozunean, Arriagan estrenatzera zoia zen horretan, azkenean, eszenaratze profesionala izan behar da, ez da, edo maila profesionala, baina gero konturatzen zara, lan hori aitzeko, geho baino profesionalagorik ziurrenik ez dagoela, ez da. Hartu dugu aktitude bat, pixka profesionala. Bai. Zuen amateur, zuenetik edo profesionala. Dantzari ez garela profesionala. Gu eta beste dantza-talde guztikakua. Hori da, goia zela behintzat gure dantza-taldera ondo pasatzeko eta eta bukatu dugu Arriagan Victoria Eugenian dantzatzen, osea. Baliarten, piro bat antzatzen. Eskik berdin jartan, antzuki txikiagoak handiagoak, frontoia, jende asko da bilu. Bai. Jendeak paga huindan gu ikusteko. Ez pagatzen. Martin Zalakain bihurtzia, politxe izan da, netako opari bat izan da. Banek izan erronka bat izango zala, erronka potente izango zala, baina gozatu dut ikaragarri gozatu neban. Gero ikuskizunetan bai, asko gozatu izan dut, baina batez be prozesuan.
Nik justo Eibarko jendiakin inditxut dantza gehixenak. Orduan guk gure kabuzen saiatzen genuen, eta gero eramaten genuen, ez dakiten saio orokorrera edo dantza guztiak birpasau behar ziren momentura, horra eruaten genitxun, baina guk ja hemen itzen genuen lana, ez genuen beste taldiekin nahi beste partekatzen. Claro, zetozen dantza batzukin erdituratuta. Gero beste dantza batzuk ensaioetan sortzen ziren, hau aldo ginolan, hau besti aldo ginolan. Bai egon zen reparto bat, blokeka esan daigun, nahiz da gero numero batzuek alkarren arteko lana ziren, baina gutxienekuak, pixkat lantzen ziren esatika, eta guk hemen geure ardura batez beharkaleko hori eta gero zinta dantza bat, eta horren kargu ginen, eta halako mailan lanketa, prozesu, sorkuntza eta gure hizkuntza koreografikoa lantzeko eta gozatzeko eta esenaratzeko beste aukerarik ez dago halakorik. Orduan, nolabait privilegiatu xamar sentidu gehinken nahiz da, kezka moduan ari naiz, eta taldiari dagokizunez. Nahiz da, gero norbanaku hori baskatzen dozkun, hori konpromisua eta beti konpromisoak sakrifizio txiki bat edo ondixagoa hori norberan arabera izaten da eskatzen dugu beti.